lagun talde bat geha, pixka junta binala gaztetxean itean bertsillo gau bateako. Eta bueno, izango zen kuarentena baino lehenu hola juntauko ginen. Eta bueno, hortik aurrera hasi ginen pixka den saiatzen, bertsilloa jotzen daula. Oraindik jarraitzeko ere gure kantuak itiaz aparte bertsilloa jotzen. Baina orduan txe juntau ginen, da hortik aurrera pixka ensaiatze horre ikustu hartu genion, da gaur egun arte. Bai, azkenean gure asmoa pixka da bertsioi alde bat alagatzea eta gure kantu propioak sortu eta hortikan repertorio osoa guria izatea hilatzia. Eta bueno, ez da errexea, porque kostau zaigu kantuak sortzia, baina nire pixkanaga eta hori. Oantxe diskua grabatzea amaitu dugu. Neinot Gaztainarekin grabatu dugu hementxe bere estudioan zestuan. Etxian bezala, sentidu geha. Eta bost kantuko EP bat izangoa, urria inguruan presentako duguna, eta orain uztaila hasiera lehenengo pauso bezala nahi dugu single bat presentau, hasiera bezala, ez? Bai. Azkenean fase berri honei hasiera emateko baina arte kantu jo izan ditugu batzuk kontzertuta, baina baina nahi dugu presentazio ofizial bat ematea eta orduan single hori erabiliko du hortako. Eta horrekin batea, singleekin batea, baita grabatu dugu bideoklip bat, oain dela gutxi. Eta hori da. Eta asmoak hau hori, singleekin batea, bideoklip hori jotzia, plataformata. Musika dago ginen ez dakau estilo finka bat azken finean. Grupoko pertsona bakoitzak musika diferentia entzun dugu, eta ni uste musika estilo diferentatik sortutako gauza. Nik uste pixka pasau gela, azkenean jotzen ditugun bertsillo horietan. Eta horietatik sortu ditugula, edo oinarri bezala horiek jarrita sortu ditugula, sortu ditugun kantuak. Pixka esan gela punkar, roka, eska, alde hortatik jo. Ez dakigu zer jotzen duen, baina pixka hortik... Estilua hortik jongo litzake, más o menos. Udara beira kontzertu batzuk lotuta azkau, eta bueno, oain presentako den single hau nahiz da lehenuo entzutia eduki, oain modu formal batian entzutia egongoa. Hoxe, azkenean udara beira uztailean 13an joko genuke Alegin, gazte festa ditu. Eta gero uztailak 15an hemen Arrubeian joko genuen, bertago festan, Carmenetan. Eta gero uste eta guztuan dazkaula hasieran beste bi kontzertu lotuta. Sorkuntza prozesua gehien bat izango litzake, bajuak base bat jartzeu, eta bajuak sortutako base horren gainean saiatzea beste instrumentuak akoplatzen. Batzutan zailtasun edo ditugu eskealako gitarra bajoak garrikan. Gitarra bajo da gero aiziak eta direktuan gauza asko ibiltzen jo, así que... Ez da errexi izaten, baina bueno. Nizte gure hasi begriak gela eta guainek gela ikasten pixka kantua nola sortu. Ez dago esperientzia asko eta kantu bagoitza sortzeko guretzago... Mundu bat izatea. Baina egia pixka nagata nik uste. Hartu gero la martxa pixka eta ber. Gure mozei askar batatzea. Komeni, behintzat.